Eguerdion danori eta eskerrik asko gaur barriro gugaz batziarren, eskolarteko dantzari eguna dekogu, eurton eguraldize ez dekogu lagun eta plazan emierrezengo dugu, baina, bueno, hemen dekoguz gure dantzarizek prest, gazteak txistularik talde badekogu hemen girotzeko, eta segundo oleetakoak be, ibili dire kaleek girotzen, gure dantzarizek gaur ezin izen dabe kale jiriein, baina jakin daigun, hori, segundo oleetakoak bai ibili diela txistularizek kaliek girotzen. Eta, bueno, besterik barik, eskerrik asko barriro be, hemen izeti erren, gure umiek, gure dantzarizek prest dekoguz, dantzarekin, agientariena eta espata joko txikiagaz hasiko dire, Durengon kokatu behar duguz guk dantza honen. Jatorrize 16. mendien dekogu eta gorpuzti egunien egiten ziren sasoi batean. Ez dozue jakingo, baina lehen dantza itiko eskubide eukiteko ordainun behar izete bien. Eta normalien kofradia eta ofizietako gremioetakoak izeten ziren dantza ite benak. Gaur ikusten dozu ez, umie dekoguz hemen, espatak eskuen, eta espata horren simbologize bedezberdine izen da historian zier. Batzuk izaten dabe borrokaren antzezpena dela, beste batzuk, gazten iniziazio dantza. Guillermo Humboldt, alemaniar antropologoak, 1801 urtean hause esan eban. 8 dantzarik egiten dabez dantza honek, eta erdian, 9. bat dago bandera bategaz. 20. mendetik aurrera baina, 9 ez, 8 egiten dabe dantza hau, bandera dune barne. Eta aurkezpen hauen ikus daigun gure umiek zelan egiten daben dantzari dantza.